Aurten, aurrek urteetan bezala ere, gazteok antolatu dugu baskari bat, elkartu gara Arregorregako kuadrilla guztiak, eta baskaria amaitutakoan eta egingo musikatu egin ostean, hona gatoz plazara, eta egite duguna da kuadrillen arteko olimpiadak. Olimpiadak dira joko ezberdinak edo froga ezberdinak egiteko kuadrillen artean, kuadrillen pertsonen artean, orduan, lortuko duguna edo lortzen duguna dira puntuak gure kuadrillentzako, eta puntu horiekin jaien amaieran egoten dira saritxoak edo detailetxoak guretzat, eta polita izaten da, azkenean elkartzen gara herriko gazte guztiak, ni baino gazteagoak direnak ere, eta egun polita izaten da, lortzen dugu lehen esan doana, danak elkartzea, joko ezberdinak egitea, froga ezberdinak egitea eta divertigarri izaten da oso ondo. Aurten 52 kuadrilla elkartu gehala, 16 urtetatik, entzen garen urtetara, 30, 32, ez dakit ze tartan gauzen, baina 16 urtetatik aurrera. Eta aurten hori, pila jende elkartu gara honen.